Kaixo! Gaurkoan, Urola garaian kokatzen den Legazpi herrira gerturatu gara, Goierri eskualdearen barruan dagoena. Urola garaia Gipuzkoako hegoaldean dago eta lurraldeko eskualderik txikiena da. Iparraldean Urola kosta, hegoaldean Goierri eta mendebaldean Debagoiena ditu mugakide. Aizkorriaratz Parke Naturalaren magalean, Urola garaia Euskal Autonomia Erkidegoko hirigune nagusien elkargunearen erdian kokatzen da. Legazpiko biztanleria 8.282 pertsonek osatzen dute. 80. hamarkadan 10.000 biztanle baina gehiagorekin sabaia jo zuenetik, pixkanaka biztanleria galtzen joan da. Azoka eguna ostiraletan ospatzen da Legazpin eta 15 ekoizle inguru gerturatzen dira azokara. Gehienak jakiekin erlazioa dutenak. Bertan aurkitu ahal diren produktu ezberdinen artean baserriko produktuak, fruitu eta barazkiak, gazta eta ogia nagusiki izaten dira. Kanpoaldean aldiz, arroparekin lotura duten beste 17 postu inguru jartzen dituzte. Bueno, Edurne, Legazpiko azokan gaude gaurko honetan, zer nolako garrantzia dauka azokak zuentzako Legazpiko udalarentzat? Bueno, azkenen azoka garrantzi handia dauka, ikusten duzuten bezala jende asko gerturatzen da azokara. Guk azoka ostiraletan egiten dugu eta egia da aterpetan 17 ekoizle egoten direla eta kanpoaldean 15. Bai, esan dizudan bezala garrantzi hori azkenen ikastetxeetan baita islatzen da, ikastetxe asko gerturatzen dira azokara eta ikusten da baita ere lanketa hori ikastetxe mailan egiten dela. Aurreetan azkenen beraiek lantzen dituzten bai barazki, bai fruituak errealitatean ikusteko aukera izaten dute eta handiagoetan baita ere matematikak lantzeko erabiltzen dute. Orduan hor ikusten da baita guk herri mailan azokari ematen diogun garrantzia. Bestalde baita ere ostiraletan guk jun etorri zerbitzua daukagu herri mailan eta kanpoaldeko auzo ezberdinak gerturatzen dira azokara, ze azkenen irisgarritasun aldetik errazteko eta adibidez ostiraletan jun etorri zerbitzu hori beteta egoten da, ez? Orduan guretzat hori herri mailan oso positiboa da. Egia da nik anekdota txiki bat kontatuko dizut, guk adibidez opor egunak hartzen genituenean txikia nintzenean, beti ostiralero etortzen ginen lagunak azokara, bertan ogi zati txiki bat hartzen genuen, eta zeituna batzuk eta hemen pasatzen genuen goiza, ez? Hemen jolasten, parkean, eta azkenen eretza berezia da baita azoka. Goiz pasa politia egiten zen. Hori da, bai. Bueno, goiz pasa politia bai, garrantzi ere aipatu diguzu, baina balorazio udalak nola baloratzen du Legazpiko azoka? Bueno, guk udal bezala oso balorazio positiboa egiten dugu azokaren inguruan. Egia da ez degula imaginatzen Legazpi azokari gabe. Horregatik hor dagoen arleku bat baita jarri genuen aurreko urtean. Bertan, adibidez baserritar ezberdinek produktuak utzi ditzakete eta azokara gerturatu ezin direnek produktua hartzeko aukera izan dezakete. Orduan hor guk ikusten dugu gure balorazioa oso positiboa dela, herri mailan baita hori komentatzen digute, orduan gu oso pozik gaude horrekin. Arleku aipatu duzu, azoka ere modernizatzen ari da, eraldatzen ari da, beharra ere hori dela ez da sumatzen da. Zer erronka ditu azokak aurrera begira? Bueno, guk ikusten dugu lehenengo erronka izango litzateke jende gaztearen presentzia handiagotzea, ez? Azkenen egia da guk alor honetan jende gazte dexente daukagula eta hori oso pozgarria dela herriarentzat, baina hortan indar gehiago egitea gustatuko litzaiguke eta beraiei baita aukera ematea beraien proposamenak burutzeko eta guk hori kontuan hartzeko. Bigarrena izango litzateke produktu ekologikoagoa eta bertakoa lehenestea, gehiago lehenestea. Izan ere oso gizarte azkarrean bizi gara eta askotan osasun maila ahaztu egiten zaigu eta orduan
hori benetan kontzientzia hartu, hori herri mailan ere isladatu eta hori gustatuko litzaiguke bultzatzea, ez? Azkenen produktu ekologiko eta bertakoa. Bai, eta azkenik holako ekimenetan parte hartu eta nola ez aurrera begira ere azokarekin erlazionatutako beste jarduera batzuk aurrera eramatea herri mailan. Bueno, Jon, kontatu diazu gaur kontan zure postun, zer daukezun salgai? Badauke baserriko gie, gazta eta baserriko arrautzak. Hoi da. Izkinetik hasitako porru, azelgak, borrajak, azak, letxugak, espinakak, zanahorik, tipulea, tomatea ere onde pixka gehatzen da, gindilak gehatzen die, pipartxo iserok, kalea, eta eskarolak eta txikorik. Barazki asko ez da? Zenbait eta baridade gehiago saltzenteko aukera oten da. Jende datorren den, danetedi pixkat pikatzea guztan zaio. Hoi da. Ogia, basarreko ogia, hartua, integrala, porru, gindilak, kipolea, sagarra, letxugak, azelgak eta arrautzak. Beraz, barazkiak, ogiak, denetik pixkat ez daukezu. Zergatik saltzen duzu zuk azokan? Amona hasi zalako gendala urte asko, egio erretira uzan da ni hasi nintzen. Eta azkenen jendekiko benta zuzen hori nik uste importanteagoa dalako. Entre bitarteko gutxikin da, gehien bat horretik. Guk garbi euki gendu, geuk ekoizten genduna zuzenen saldu behar gendula jan bertzon jendei. Izan zuen... Gure egiteara hori izan zen. Guk hori proposau genduen da hortan segideu bizi oso. Urte asko ja. Txikitatea horituta naholako, eta fabrikan nahi zinon ibili, eta hemen di, eta nire biziburu hemen di. Zure etxetik norbait lehendik eraz lanean ibiltzen zen? Lehen aitzazan ibiltzen zen, da gero harren pueston, nire hasi zuk hartu zen ditu. Amon hasi zala aipatu duzu, gaurkon legazpin gaude, ez dakit legazpiz gain beste azokan batean ere ibiltzen zean, astea nola antolatzen dezun, zure Amona ere beste azokan batean ere ibiltzen zen? Amona lehen ordizira jute zen, gero utzi zion, baina gero ikeitu ostegunen urretxu, ostiralen hemen, legazpi, eta larun baten Zumarragan. Beraz, astea antolatzen xamar daukezu, ez da? Ostegunetik larun batean, 3 egun, egia azten hasieran beste gauz batzuk egiteko. Asteizkenetan ordizin eta larun batetan Zumarran. Aste hartetan behasainen. Ostegunetan urretxun, ostilatan hemen gaur legazpi, eta biari larun batetan Zumarragan. Beraz, inguru honetako azoka guztiak edo ia denak ikutzen dituzu, ez da? Azten lau azoka. Eta jendearekin daukazuen tratua eta harremana hori oso politia da. Jendeak asko eskertzen do, herri honetan batez oso ekoizle gutxi gare eta jendeak asko eskertzen do. Kontatu bihazu, zuk azokan zergatik erosten dezun? Betiko goitu dezuna eta azoka tortzegatik usta horretzaileak eta laguna nintzegin da ezaguna ikusita. Azte behingoa. Garrantzitsu iruditzen zait, azoka aprobetxatzea eta aukera dago bertako produktu eta hemengo produktuk erosteko aukera eta iruditzen zait oso garrantzitsua bertan erostea. Nei asko gustatzen zait pertsonalki. Azokatik zer da zuri gehien gustatzen zaizuna? Lagun giroa, ezaguna beti ikustia eta tragotxoa aprobetxau eta bertako gozak erosi eta... Goiz pasa politia izaten da, ez da? Netzako, ardo nebiltzat. Gertutasuna, bertako produktua izatea, ekoizleak ikustea, ez dakit, gertutasun hori. Benetako produktua dela eta... Eta bertan azokan zer topatzen duzu, beste tokitan, beste egunetan edo erosi ezin daitekena? Gauza freskoa hartzen dira, letxuga, berdura, etxene batzuk da, gauza ez daukiena pila etortzen da, eta gehien lagunak ginen da, bota txoetea. Ostiral goizak bintzat hortxe ez da markatuta daude eta... Aldean saiatzen etortzen.
oso ondo. Beti zizuten, baina, bueno. Ba, benetako produktua esango nuke, osea, ikustezula, ez dakit. Daukera bere lan atzetikan eta merezi dutela, herriko jendea etortzea eta momentun erostea, egunon bertan. Hori ere baloratu egiten da, ezta? Hori da. Ikusten dezuen moduan, gaurkoan ere, poltsak bete ditugu eta orain sukadera joango gara. Goazen! Iritsi naiz, Xabi? Bueno, goiz zabitza, motil. Bai, korrika. Ikusten du, batea eta bestea. Mentxe dauzkeztu, aste honetako erosketak. Vale, primeran. Ja, termozko platera prestatzen dezun gaurkoan. Zuri, ondo utzi. Agur. Ale, agur. Bueno, kaixo, hemen gare berriz, hemen saio berri hontan, egin behar duena da, hojaldre bat, barazki batzukin, erabiliko dugu ontxoak porrue azanarioa, bale? Kaso hontan. Eta hor gehituko dugu, iruilarra, gambak, eta dana batea jarriko dugu zutan, sartai baten, gurine pixka batekin eta esne gaina, bale? Horretarako, hojaldrea, hemen ja prest daukat, hemen zuek erosi dezakezue hojaldrea, eta hau prestatzeko, bai, hola, borobilen jarrita, o nik erabaki dut, hemen hola luze jarrita, bale? Horretarako jarri dut plantxa bat, eta gero, tamaino hortan beste bat hola tiratan jarri, hemen jarri dut, pixkat bera haunditzen danen, iskinetik hola pixkat gehiago ikutzea, bale? Horretarako, hemen leta bizi, egingo duena da, margotu pixkat, hemen dauket arrautze bakarrik, margotu pixkat hola, bale? Gero, brillo pixkat eukiko do, labetik ateratakon, labea sartuko dugu, lehendabizi 10-12 minutu hola, 180 gradutan, gutxi gora bera, bale? Eta gero, hortik labetik atera ingo dugu, bueno, hau zulatu ingo dugu pixkat, hola, barrutik pixkatez asko altxatzeko. Gero, labetik ateatak jarriko dugu erreino guztia, ja, masa bat indakoa, bale, hola, prest. Hemen barrun behar dugu pixkat ez iotzea, bale? Orduan, hau ja prest daukagu, labean sartzeko, bale? 10 minutu, 180 gradutan, bale? Ja barrun daukagu hojaldria, eta bitarten prestatuko dugu barazkiak, bale? Orduan, nahi gustatzen zain moztea juliana erdi baten. Zer da juliana erdi baten? Ba, adibidez, juliana bat izango litzake hola, hola moztuta, hau izango zen juliana bat. Erdie, bale? Orduan, izango izuet nola moztu, hau, hola, bale? Azanarioa berdine, ontoa egingo dugu hola, vale. Iruilarra moztuko dugu hola, tiratan, bale? Eta gamba bakoitzek, olako tamainotan, 3 zati, bale? Guzti hau, gehiago jarriko dugu, guzti hau jarriko dugu sartaien,
gurina pixka batekin eta esne gaina, bale? Gero nastuko dugu arrautzekin dana hemen, eta gero hori da berriz sartuko dugu laben beste 10 minutu, bale? Begi ezazue, nola dauket ja, hemengoa, bale? Hemen sartuko dudana, hemen ontxok eta nasketa guzti hau. Orduan, egingo duna, honen jarri. Bueno, hau orduan, dagoen bezala, hemen arrautza jarriko dugu. Bale. Batitu gengo dugu tenedore batekin. Bale. Gero, orduan, hemen gaz puntxu emango diogu. Bale. Hau ere bai. Bale. Nahastu ondo. Hau da pudin bat bezalakoa, bale? Eta jarriko dugu, holaxe, bale? Hojaldrea behar du beste 10 minutu hola, eiteko, Eta barrukoa, gogortzeko ere, beharko du beste 10 minutu gutxi gura bera. Bale, holaxe. Eta labea berriz. Beno, hemen ja labetik ateata, hemen dago, prest. Orduan, ateatzeko, kontuz, bale? Eta, listo. Hemen jartzeko edozein gauza, saltxa bat, piperrakin indakoa, esne gainakin, setakin, txampiñonekin, edozein gauza, akonpainatzeko, eta hor dago, flanoan bezala, pudin bezalakoa, hojaldre, ontxokin, barazkikin, otarrainxkakin, honegin. Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, plater aberatsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Datorren saiora arte.